Guztiak era gordinan ematen dira. Eta zapaldutako subjektuok are eta zapalduago gaude espetxean. Naiz eta argi adierazi nahi dugun, espetxeak ez direla inorrentzako leku. Espetxeak apurtu nahi ditugu. La solidaridad y la lucha es el único camino, porque las mujeres somos fuertes y vamos a luchar. Porque vamos a destruir el patriarcado, el machismo y el régimen del 78. Porque en todos los pueblos del Estado no haya machismo. Porque somos mujeres y somos fuertes, no somos sumisas. Y queremos la libertad de nuestras presas. Agur eskotei, agur dantza egiteari, agur lagunak edo senideak agurtzeari. Hala ere eta hala ber, gizonen desio sexuala asetzeko gure gorputzak erabiltzeko orduan, sistema penitentziarioa beti txintzo eta fin. Sexu sujetu gisa ukatu eta objektu soila izaten inposatuz. Eta beste behin ere, ozen esan behar dugu. Aski da, gure gorputzak gureak dira. Zeren eta agian, 50 urte geroago, bada garaia, Itziarren semeak ez ezik, alabak ere izan zituela aitortzeko. Hemen gaude funtzean, militante independentista izateaz gain, emakume izateagatik, komunikabide, komisaldegi eta espetxean, modu bikoitzean zigortuak izan garen emakumeak. Hemen gaude prentsa misoginoenen arabera, emakume txarrak, ama txarrak, emakume desegokiak, komandoetako putak, terrorista odoltzuenak. Hemen gaude, modu bikoitzean zigortu gaituen iruditegi horren eraikuntzan erabili izan diren aurpegi eta gorputzak. Hemen gaude aitortu gabeko militante politikoak.